Podemoseko lagunek esaten digute posible dela Espainiar estadua, posible dela Espainiar estadua demokratizatzea. Posible dela erreferendum paktatu bat egitea Euskal Herrian beti ere estatuarekin, beti ere estatuarekin itaunduta eta akordatua. Eta guk galdera bat egiten diegu. Zer estadukin da posible hori paktatzea? Ze gobernukin? Alderdi Popularraren gobernu batekin, Alderdi Sozialistaren gobernu batekin, Ciudadanoseko gobernu batekin, guk gaur berriz ere argita garbi esan behar duguna zera da. Erreferendum paktatu bat posible dela esaten duena gezurrak esaten ditu, eta badaki. Eta ez dugu hau esaten nolabait ere krispaziotik eta konfrontatzeko gogo batekin. Esaten dugu, uste dugulako lehen aipatu bezala nazio bat eraiki nahi baldin bada, lehenik eta behin diagnostikoak ongi egin behar direla. Eta zentzu horretan esaten diegu, argi eta garbi, gu prest gaude, beti egon gera. Eta egongo gara etorkizunean ere, egunen batean, leio bat irekitzen bazaio, ero ate bat irekitzen bazaio, demokraziari eta estatu demokratiko bati Espainiar estaduan, gu prest egongo garela laguntzeko. Bestea beste internazionalista garelako. Baina aldi berean gauza bera eskatzen diogu beraiei, gure lagunei, gauza asko konpartitzen ditugu beraiekin. Baina gure lagunei zera esaten diogu, zuei ere reziprozidadez gauza bera eskatzen dizuegu. Zue konprobatzen dezutenean ez dela posible demokratizatzea estadua, eskatzen dizuegun bakarra da, Euskal Herrian ero Katalunia martxan dauden prozeso soberanistekin bat egitea. Zeren eta hemen bai, hemen posible da. Espainian posible ez dena hemen bai, posible da. Eta galdera da, hemen posible baldin bada, hemen posible baldin bada, zergaitik itxaron behar dugu egunen batean ea Espainian posible den ero ez.